ejan duzun bezala, 25 urte pasa dira. 25 urte batzutan zailak, batzutan garaipenekin, batzutan pozarekin, batzutan decepzio batzuekin, frustrazioa eta pentsatzen dugu ere hori dena ospatzen dela. Eta hori beraz elkarrekin ere ospatzekoa dugula, zonbat gauzak pasa diren 25 urteetan, beraz bizi gira pozik eta berriz ere prest olako zerbait antolatzeko kolektiboki eta bar. Nik errango nuke pixkat hiru faseak ikusten ditut 25 urte hauetan. Lehen fasea ikusten dut sorreraren inguruan. Labeko lehen agerraldia Baionako karriketan oso gatazkatsua izan zen ere beste sindikatuekin eta. Baina ez da dena hasi hortan lehen agerraldi publikoan eta beraz 80garren eta 80garren hamarkadak ere hor nik fase berdinean kokatzen ditut. Non baziren nola gogoeta ezberdinak, zenolako tresna behar zen Ipar Euskal Herrian, Ipar Euskal Herriko langileentzat, langile abertzaleentzat, zenolako beharrak ziren, zenolako eskasiak ziren, zergaitik lab, zergaitik sindikatu abertzale bat, zergaitik ezker abertzaleak behar zuen sindikatu abertzale bat Ipar Euskal Herrian ere bai, eta hara, nik olako fase bat ikusten dut, eta ez den sartzen 25 urteetan. Sorrera noski. Eta gero, bigarren partean, nola sindikatua edatu den, zabaldu den, eta eraiki den, bai teknikoki, administratiboki, hori, eta gero, beste gauza nola sortzen den, nola elikatzen den, ekintza sindikala ere, bai enpresetan, eta baita ere karrikan, nola segurtatu presentzia hori, nola ere asmatu egiteko beste modu hori, eta azken fase bat ere ikusten dut gaurkoa. Gaurkoa, non ikusten dugun ala ere sindikatuak Ipar Euskal Herrian ere panorama sindikalean bere tokia egin duela, ez eta beti dugula borrokatzeko, baina ala ere ustez iritsi gira momentu batera non zilegitasunean eta irabazi dugun zilegitasunean eta hori gure tokia egin dugula eta segitu behar dugula edatzen. Bai egia da eta askotan balioan jartzen dugun gauza bada eta nola ez sindikatu nazional bakarra gira. Nire ustez guretzat indar bat da, indargune bat da, politikoki hasteko, baina ez bakarrik. Presente gira gure herriko 7 probintzietan, abertzale gisa ustez oso garrantzitsua da eta baita ere zubiak eraikitzeko, ustez askapen nazionalarako lab dugu tresna oberena hori egiteko. Egia da, batzutan izaiten aldira zailtasun batzu edo oztopo batzu. Zergaitik gure herri tiki hortan, hiru hizkuntzetan ibiltzea egunerokotasunean ez da beti errez, bi legedi ezberdinak ez da beti errez, kultura militanteak batzutan ere ez beti berdinak, erritmoak, nahi ala ez batzutan lotuak gira ere Parisen edo Madrilen diren aktualitateak edo nahi ala ez, baina batzutan ala gertatzen zaigu eta ez dira beraz beti erritmo ezberdinak eta beraz hori egia da oztopo hitza erabili dudala, baina ene ustez oztopotik bihurarazi behar dugu indar bat bezala. Indar bat bezala diot erakusteko Pariseri eta Madrileri alternatibak behar direla eta badirela eta Euskal Herritik eraikitzen aldirela alternatibak frente bat eraikitzeko bi estatuei begira. Ondoko urteetan zinez antolatzea lantokietan eta labekin antolatzea hau dugu ustez erronka handi bat. Eta lotzen dut gero, baina uste dut gero aipatuko dugula, hauteskunde sindikalekin eta hori da egunerokotasunean egin behar ditugun ene ustez gauzak eta erronkak. Gero noski ere nola eramaiten dugun gurea ezan nahi dut da guk proposatzen dugun proposamen soziopolitiko hori nola gauzatzen dugun. Nola gauzatzen dugun ere ekintza sindikala.
laben balin bagira eta ez beste sindikatu batean, da beste modu batez egin nahi dugulako, eta hortan ere baitugu urrats berri batzu egiteko, ene ustez ekintza sindikala ere klabe bat da gure egiteko beste modu hori adierazteko eta langileak antolatzeko enpresetan eta karrikan hor nire ustez ditugu bi hankak izan behar. Bai, egia da, oztopoak hainitzetan aipatzen ditugu, hainitzak dira eta hasieratik. Zertan gira gero zure galderari erantzuteko. Baina azpimarratuko nuke, hala ere, egiten dugun lana maiatzaren lehena antolatzeko adibidez. Egia da, maiatzaren lehenetik, maiatzaren lehenean urte askotan intersindikal moduan antolatzen zen, lab baztertuz gainera eta toki oso gutxi utziz mugimendu sozialeko beste eragileei eta hala ere toki bat dutena langileen borroka egunean ez. Eta ustez hor zinez proaktiboak izan gira ere egun hori berrasmatzeko, irekitzeko eta jende gehiagok atxemaiteko bere tokia borroka egun hortan. Zeren haien tokia baitzen, baina beti etzen hala adierazten ere ez. Beraz hor, ustez, eta zeraitik egun hori azpimarratzen bereziki, zeren ilustratzen du egiten dugun lana ere beste borroketan, beste mobilizazioetan. Egia da, hartuko ditut beraz hauteskunde sindikalak adibidez pribatuan, beraz Industriako Federazioan eta Zerbitzu Pribatuetako Federazioan, baita ere medikuntza sozialeko parte bat, gaur oraindik ez dena zerbitzu publiko bat, oraindik privatizatua den zerbitzu publikoak. Macronen ordonentziaetatik, kontra ginen, erreforma berri honetik, baina hau da martxan jarri dena, erreformatu dituzte hauteskunde sindikalak eta bereziki eskubide sindikalak enpresetan. Eta honi, ezin dut egan honi esker, baina honen eraginez, gehiago errango nuke, hala ere mekanikoki ziklo bat instalatu da. Beraz, hor laster, urte hortan eta ondokoan, pribatuan ere, hauteskunde sindikal ziklo bat eramanen da. Hor helburuan oski da berriz ere segitzea hasi dugun lana edo aspaldi hasi dugun lana enpresetan eta baita ere jandudan bezala enpresa berrietan sartzea. Funtzio publikoan 3 ardatz badira, lurraldeko funtzio publikoa, hor dira herriko etxeak, elkargoa, kontserbadorea, olako tokiak. Baita ere ospitaleko funtzio publikoa. Hor, ospitala ezberdinak dira, bada Baionakoa, Garazikoa, Maulekoa, Donapaulekoa. Eta gero, deitzen da estatuko funtzio publikoa, baina laburbiltzeko eta gu aurkezten garen hauteskunde bakarretan irakaskuntza. Hauek dira berregunean eta bar. Eta hauek izanen dira 2026ko abenduan. Noski, horako hauteskundeak ez dira azken momentuan prestatzen. Ja, hasten gira jendearekin biltzen nola ez, baita ere zehazten proposatzen duguna langileei begira bai antolaketa mailan eta gero ze proposamen sindikala egiten dugun ere funtzio publikoko langileei begira. Hemen erabaki proposamena berritu dugu, zeren 2012an argitaratu genuen lehen aldikotz bertan erabaki deitzen zena. 10 bat urte baino gehiago pasa dira eta beraz erabaki dugu gure proposamena egokitzea, hala ere, egoera politikoa, instituzionala eta soziala initz aldatu zelako, eta baita ere berritzea. Berritzea zeren hor, negoziazio kolektiborako gune hori zentratzen zen pribatuko langileentzat. Eta hor ere, bigarren proposamen bat gehitu diogu hemen erabakiri, zena olako negoziazio kolektiborako behar zela ere funtzio publikoko langileentzat. Bai. Eta hirugarren aldarrikapen bat edo proposamen bat berritu dugu.
behatoki sozioekonomikoa sortzea Ipar Euskal Herri mailan. Gainera, 2012an egin genuen proposamena elkargorik etzen, instituzio propiorik etzen. Eta orain benetan egitzen dugu proposamen hori, instituzioa badelako Ipar Euskal Herri mailan eta beharrezkoa delako olako behatoki bat izaitea. Ondoko etapak izanen dira nola segitzen dugun gure proposamena hori elikatzen eta edatzen. Zeren oso garrantzu badugu pedagogia initz egiteko hemen erabaki proposamen inguruan. Izateko labek proposatzen den proiektu bat, baina ere lujalde oso bateko aldarrikapen bat edo behar bat. Zer da bateraren helburua? Helburua da aintzinatzea prozesu instituzional hortan, beti eskumen gehiago izaiteko eta estatus instituzionalaz aldatzeko ere, hori da dinamika, eta baita ere izaitea gune bat nun elkartzen diren eragile ezberdinak. Eta hortan ere, gure ustez, garrantzitsua da hasieratik aipatzea gai soziala, eta noski gai soziala lan mundua kakotzen artean eramaitea batera plataformara. Eta beraz ere eskumen gehiago izaitea, nola deklinazio ezberdinak izaiten aldira, eta gurea eraman behar den deklinazio bat da bertan negoziatzea. Bertan negoziazio kolektiboa eramaitea. Eta pentsatzen dugu ere izaiten aldea toki aproposa gure proiektua eramateko ere bai, eta azkenean, sinpliki ejanta, Ipar Euskal Herriak izaitea bere izan duen bezala aitortza instituzional bat, izaitea aitortza sozial bat. Aitortza soziala izaiteko garrantzitsua da eta ezinbestekoa da lujalde hontan negoziazio kolektiborako gune propio bat izaitea. Mobilizazio ziklo batean gira, bereziki bairruk publikoki eman zuenean austeritate aurrekondu proposamen bat, eta geroztik mobilizazioak biderkatzen dira, izan blokeo egunak, izan greba egunak, eta abar. Beraz, labek noski badu bere tokia olako borroketan, zelan hala ere zuzenki unkituak dira oraindik, baina egia da horretatik ere lortu behar dugu erakusten zer den lab, zer den egiten dugun proposamena eta zer den ere Euskal Herria.